Orain dela 21 urte, Iruñean zeuden euskaldun ameslari batzuk bildu ziren euskaraz bizitzeko ahalegin horretan jarraitzeko Iruñean. Elkarte bat sortu zuten eta gure helburua Iruñako euskal komunitatea egituratu eta trinkotzea da. Hau da, Iruñea euskaldun baten aldeko lanean aritzen da Karrikiri elkartea. Elkartea sortu egiten da eta urte batzuk geroago sortu egiten da denda. Hemen aurki dezakeguna da hemengo arropa, hemengo ekoizleak dira, gero ere euskal liburuak, musika, bitxiak eta souvenir modukoak. Hasi gara ziklo berri batekin, Hitzen Hotsak izenekoa, eta berez formatu txikiko kontzertuak dira, non bakarlaria etortzen den, abeslaria instrumento batekin lagunduta edo, eta azaltzen duena da pixka bat bere ibilbidea eta nondik hartzen dituen ideiak edo zergatik sortu zuen abesti bat edo beste. Dendaz gain, baita ere beste zerbitzu desberdinak eskaintzen ditu. Iruñean euskaraz aritzeko dauden gune desberdinak ezagutzera eramaten ditu bere komunikazioaren bitartez. Hau da, badaukagu Twitterra, sare sozialak, newsletterra, e-maila, bazkideen arteko harremanak eta bolondrez talde bat. Egun bat bazkide gara eta bazkideak dira elkarte honen egitura nagusia, ladreilua, oinarria bazkideak dira. Arragoa auzoa da alternatiben herrian dagoen auzo bat. Kulturak eta hizkuntzarekin lotura duten alternatiba orok dute bere lekua. Euskalgintzatik beti egin da lan gizarteari ekarpena egiteko eta alternatiba horiek gure auzoan ezinbesteko lekua izateko erakusleiho bat izango da Arragoa auzoan egotea, adibidez Karrikiri bezalako elkarteak. Euskaldun desberdinak elkarren artean harremanetan jartzeko eta euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko dugun eskubide hori bermatzeko beharrezkoa da elkarte honek egiten duen lana.